Jai Alai Winter Series txapelketak Euskal Herriko begirada guztiak bereganatu ditu. Urriko azken astelenean hasi zen txapelketak 4 hilabete ondoren izango du bere finala handia. Kantxan izango dira alde batetik Diego Beazkotzea eta Imanol López eta bestetik Xabier Barandika Baran eta Unai Lekerika Leke. Gu, bikote gernikarrarekin izan gara gaurkoan. Ea nola daramatzaten finalaren aurreko egunetako urduritasunak. Bertatik eta bertarako. Aspaldiko izerri ipatzen daiko lagun guztioi, lehenengo eta behin izerrik asko Zai Baran eta Unai Lekeri aukera hau eskaintzea gaitik. Zueri. Zelan gauz, urduritasune, donbekan da finala, 3 egun baino ez dira geratzen. Bai, egun gitxi geratzen die, urdurion inoez gauz, bai, burueri bueltak emoten, zelan izangoan finala, baina momentuz urduri ez, ondo. Ba, nino, egun asko falte dira, azkenien, nik uste honi bintxete, zuriz jantzi desarte, nino bastante tranquilo goten az, eta nik uste ez dela egun ebez urduri egoteko disfrutako baino. Inguruko jentik eta zezaten txue? Batez be animoak eta danak, binga, gurre mone, domekan irazin biata. Baina bai, egiten bate animoak egon, disfrutetako eta daldala irazteko. Bastante txapa. Azkenien, irabazin bizu, bueno, azkenien, ez dakigu. Partidua da, final da, guretzako oso importanti da, gu topera urtengo gara, baina hori. Azkenien eurek dabe irabazti da orden eurek sartzen hori presiñoa, bueno. Irabazi da, nola irabazi, baina. Bastante ganien deko guz. Bale, txapelketen ibilbide aztertu aurretik, lehenengo eta behin Martitzeneko pelota hautaketan inguruen galderatzuet. Esperotakoa, ze pelota ongo da, polemikarik ez da egon. Nik uste dut pronostiko denak bete izela. Egon ziren 14 pelota eta 2 pelota mota egoten die, 106 gramokoak eta 108 gramokoak. 106 gramokoa die pelota motelak eta 108 pelota bizizek. Eta espero esan moden, eurek atabizen 106 gramoko pelota motelak, 3 pelota motel. Eta gukata guz, alderantzizkoak 108koa bizizek. Hartu guzen 2 pelota asko guztia eskusten, hasi que posik, bai. Zuen txapelketako lehenengo partidue urri zen izen zen, urrik zen azkenengo egunien, urriko azken astelenien, eta 4 hilabete pase dire. 4 partidu jokatu dozu ez, zein zen da bikote moduen zeuen bertute nagusize, zuen ustez? Handika. Lehenengo eta zer da bertuta. Gauzarik onena. Bai, puntu, nik uste dut gure arteko. Azkenen hori eskutan zu, 4 hile pase die. Da, azkenengo partidura, azkenengo semifinalera bai heldu gara ritmoan, baina 3. partidura azkenean heldu ritmo askogaz. Da, gure bertut ez zango notxun, nire ustez beti zen da fizikamente eta gero kantxan ondo konpontzen garela. Fizikamente ondo gauzela, gero kantxan ondo konpontzen garela. Igual Gernike, olaran da baske baten kontra jolasteko, guri luzein jakun, baina nik uste dut azkenien defentsa lanatan da fizikamente da potenti garela. Bai, eta esan zumoden txapelketa izan urriko azken astelenien. Da finala da, oingo domekan, azken 4-5 dieko txapelketia eta hilabetien partioa bakarrik jolastu. Partidutik partidura oso pasatzen da, partidu jolasturik. Orduen erritmo falti eta hori asko igertzen da. Izan txapelketi oso ondo hasi genuen, lehenko partidua Erkia eta Zabalan kontra nik uste dut oso nivel hona mongen nula. Eta gero izan apur bat berantzen genuen urrengo 2 partiduetan, baina ikusi izan beste guen semifinaletan berriro gure puntu honena hartu genula eta finalean nik uste dut ondo gazela. 4 partidu, 3 garaipen, partidu bero bilena edo zeuentzatzen izen da aztertu hostien? Nik esango negen semifinalak. Bai, partidu gogorrena nik uste dut hobetuen jolastu genuna. Taktika aldeti nik uste dut oso taktika ona erabili genula, goikotxari pelotik entzen eta aldala atxera botaten. Eta nik uste partidu kompletuena eta gogorrena da inguna, semifinalak izan zela. Eta iban handikak. Semifinalatan nik uste dut hobeto jolastu genula, nahiz eta lehenengo partidu hona ingenun, lehenengo zetera apur baten panadatxoa urten ginen. Semifinalatan nik uste dut, azikeratik nik uste dut partidu domine auki genula, egize da bigarren zeta tantu bat gaitxik galtzen gula, nik uste dut 14 arte gueltzen gara lehenengo, da nik uste dut azikeratik como que... Bai, konzert partiduen sartun dira urten ginela.
Vale, lehenengo partidue komentegu urriko azken astelen izen zan, kriston giroa frontoien, jentie posik egon zan, ez da gire gaitxik, erkea zabalan kontra, favorito nagusizek zirenak, bai, zeuek esan dabe bai, zein, zelako moral igoeri edo izen zan, olako partidu bat irabaztie, ganera 3. setien, zeure azkenengo tanto ikaragarri bategaz? Nire oso recuerdo nadekot partiduena, azkenien hori, urriko azken astelen bat, jakin genuen gu hasiko ginela ganera txapelketien pistoletazo de salida. Azken Gernikarrak urriko baten aste zan, da txapeldun epegongo zien. Bitxu, gure txako kriston posa, gure partidue bastante desente urte zan, lehenengo zeta hori, lehen zante moduen empanatxo urten ginen, baina hortik gorantza joan ginen. Da, bueno, azken bitxu, dano posik, Gernika guztitxo posik, da zele horretan. Bai, hori lehenko partidu Barkia eta Zabalan kontra, harinak urteko txapelunek izen ziren, da jakin nun partidu oso gorra izango zela, barandik esan den moduen lehenko zetien probat hiletargi zen nago ginen, ez ginen sartun partidure, baina bueno, 2. zetien nik uste ja gure mai emon genula, eta 3. zeta lau bat jo ginen, lau empatezkoen, eta azken tantoa barandikak eman dejadie. Sobre la bocina. Bai, da nik uste hortik aurrera begupe konfiantzia hartu genula, esan genula urrun algera heldu. Ikusitxe harinak urteko txapelketie, konparetan mazun harinak urteko txapelketie, da oingo urteko txapelketie, momentu klabitan harinak urtien bestin aldera junzan, da oingo aldien oingo urtien gure aldera junda. Harinak urtien bi partiek 3. setien galduen nuzen, eta oingo urtien bi partiek 3. setien irazingoz. Zika oingo urtien hobeto bidea dute. Harto. Vale, 2. partidu irabazin zenuen, 3. esan zu Olan eta Basken kontra, igual de frontoie handitzen zala edo kuadro bat gehiago irabazi bala. Banan, ganera zeuke hastien bitartien virus bat hartu zenuen, txartu heldu zinen fizikamente, zelako izan zen aste hori? Bai, ni gastroenteritis batea segon nintzen, aste osoa ganera, pentsatzen hori, harinauko domekan edo eukine ban, paseko de aste, datorroen astelenerako. Da, gero eta txarra, izirel laukillo gitxiago jolazten nuen partidue, jentik ez daki, batzuk esazti eprakape handiukin nauzela. Da, flojo ganera hori, esanguna, azkenien gur eskinen egon ritmoan bez, ni destrozeta, da eurek nik uste duten biela partidu borobile. Azkenien eurek ez bien faie pelota bapez, baske enorme egon zan atxeko kuadratan. Ondo jolastu bien horre. Oso ondo jolastu bien, peloti atxeratzen, olaran betiko lez seguru. Bueno, nik uste dut gupe ez txaguela estutu askorik, bai osasun aldetik eta bai joku aldetik. Vale, partidu horrek galtziek ekarri ban, gero azkenengo partiduen, zuen grupok azkenengo partiduen hor gerradan egoti, etxaskola jaten, beste maitza baten esperoan, zelan egon zinen gerradan, sufrimientu asko? Bai, zego zuten, ni etxien egon nintzen egon partidu ikusten, kuadriako Marti Jadarroke ibilazte zen WhatsAppetik partidu komentetan, da esaztien hori, lau bideoa zela irabazten, da zanen, bueno, aukera ikus, botaztin nien, erkiak bitante indeuz, da lau jarri, da zanen, honetan momentutan erkia normalien tante itzen dugu. Erkia porcentaje saltua deko lau-lauetan beti beren aldera dela tantue. Eta esan, hemen abaitxua gure ibilbidea, da botazten nien WhatsAppa esan iparraldekoak egin bien tantoa, kriston postasune, da esan, engortien, guria. Baran zeuk, zelan bizi zen? Ni frontoien egon nintzen. Da, partidu bat izan nien lehenengo zeta, frantzesak super flojo egon ziren, super flojo. Izan frantzesa ja klasifiketa egon zela, orden ez zela urten euren puntu. Da, mote eman, olaran apur bat dorzala denpori pasetan. Ez dakit, zan egon oso motibeta ez zer. Da, lehenengo zeta dekaie galdu bien, 2. zeta derrepenta hasi zan, Zabala berator zan, palo pillo bat inbazen. Da, 3. zeta beti tomboli da. Da, azkenien gure alde jeuz izan, gure eta frantzesen alde. Da, bitxu, azkenien Erkiaga eta Zabala pasan urteko irabazliek eta pareja oso potente bat, kanpo geratuta. Vale, lehengunien, final aurrekoak, azkenengo partidue, goiko eta etxetu aurrien, kanpotik, armaiatik, superepikoa izen zen, genti supergo izen egon zen, danak flipetan egon ziren, barrutik zelako sentsazioak izen ezen zuek? Sentsazioak ekin zen, partidu ona gabizela itzen, lehenengo zeta ikusi zen estrategiz oso ondo erabiligen nula, goiko jokutik atara genuen eta zeta bastante erresia zinon. Baina 2. zetien
peloti apurti askun, ja pelota gain bizi bezien egon, da orden gizako osten askun goikotxeri pelotik entzia. Eta, bueno, bigarren zeta gehiago sufridu nuen, baina malagarren tanture gehu heldu ginen lehenengo. Ezin izen genuen amaitzu, eta hirugarren zeta ikusten zen zelako tentzina ingo zen, gradako danak tanturo celebreitzen bien, eta barruti nire asko sufridu nahen, fizikamente ja maian kantzeta hon nintzen. Baina, bueno, buruan eukinaen, pelota gehiago bota bigala, utzi, da zinin gure aldera gauzi zen. Bara, nik uste zunien horre aire salzinela sartun eta partidu zeuen alde goti, ze paseatzen burutik? Ez. Egon nintzen uste, gauza gehiago paseazte zen burutik goiko kortai botan denean barrura da ia lek helduko basan, gero goiko rebotitan deuen baino. Azkenien nire lana hori da, leke perfecto heltzen da bere kortadara, azalera bota den deu, da nila aurrean, ja arrozto pentsatzen ez, aurrean txanoa, bat osten peloti berrematen bidot, da bestela, baina hori. Nintzen egon ez pentsetan klarukin eban. Aire, da... Ondo bakazuen remate, pipa. Bi botateko izan nintzen, baina goiko ikusi noan zabal-zabalien, barrura botan eban. Bigarren zitien, 14 eta 15 galdu zen nuen. Horre, izaten da normalien momentua, psikologikamente azaina eskapeu partidutik, horre eukizue, tanto batera eukizue finala, zelako garrantzizedeko psikologikamente fuerte izetie eta zeuen artien, bizun artien, animetan egotiek. Bai, hori gauza batea askona inguna berba, beti esangu azken tanto hain arte partide bizi haula eta daramon biala, da bigarren zeta apora bajo jana zeiz esan, zera mala amairu juin irazten, neurek irazi bien, neure ja bigarren zeta normal irazten, hirugarren zetera entxufeta doia, beste perspektibateaz. Eta esan, bueno, bostera da, eutxin bida, aukerak guze irazteko, da nik uste hor mentalki baien genula aurrera pauso bat, eta sinestu genuen, esan genuen aldo gula irazi eta da hola nintzen. Partidu bukatute, sabik dino, kauen pi sinistu, eta unaiek dino, bai, amaiera arte. Hori partida amaitu zen eta ja finalien buru, ezta? Bai, hori unai egon dena esaten. Bigarren zeta galdu itzen gu, 14-13 irabazten joan da, ni personalmente, bai egon nintzen partiduen sartunde, bai dala como bostera goaz. Bostera bai edono kalkula irabazi. Da, karo, ja duda sartzea txuz, eta izer, da bizok partiduen zier pila biderra esan genuen. Sinestun bida, hemen gauz, horretan entor gara, irabazten entor gara, klabi esan, goikorik entzen matxagun irabazingo. Da, direktamente, hori, amaitxu zanien partidue, jakinde nortxu dien gure aurkarizek, bakarriken bida, hori, sinestu. Sinestu eta baina arte. Ja bagauz, finalin bagauz. Finalarreko eta finaletako aurkarizek oso ezberdin edie, bai bikote moduen, bai jokatzeko eran bai, estrategize guztiz aldatu biko da, zein izango da finalien plazaratuko da zuena? Bai, lehen esanten moduen semifinaletako estrategize, goikotxari pelotik entziz esan, bai, gero eta pelotak itxe ikutu goikotxeak, gero eta hobeto, eta finalien totalmente ezberdin izango da estrategize. Intenteko duguna da, Lopezeri ebite. Ingo guna pelota bizizatara eta aldala Diego hori atake eskumiaz, handikape ondo deko nien eureko kuadratan alegindu amaitzen. Eta gero eta pelotak itxo ikutzen zen Lopeze, nik ustot garaipenetik gero eta urbia gongo ala. Lopez lako pelotari bate, rebesaz oso injertxue da, atzeko kuadratara oso errezeltzen da. Eta atzeko kuadratan gauzen, partiduen euren aldea aldajun. Baran, zakien egon alda klabie, Diegorik entzie, lehengunien begoiko lehenengo tan kostenia txun, baina gero hartu zenun ritmoa eta oso ondo atara zenun. Hor egon leike? Ni beti izan dut. Ez da punti da nik uste dut, kirol bakarra zaki edana desventajia. Da beti dago desventaja apur bat, baina, finalien esteko tolan preokupazio askori nik uste dut Diego bestala gongo Soroales sakera sartzen da rematetan, euren estrategize kontrakoa da, guri birikizek agotik urtet atatie. Da nik uste ondo ataten hauela, lehengunien bai, hasikeran flojo nintzen, igual tenso edo nio neurrizek hartun barik. Baina gero nik uste ondo ataten hauela, nik uste dut txapelketa guztien ondo ataten atorrela. Eta ez dozte preokupetan txakiek. Ez dakinantzat, Baran eta Diego lehen guzuek die. Familiz ez lan da, Baran?
Ba, bueno, lengunien beste lenguzu batek bueno, posik egon gana zantxoan, posik ni letxe, zuk animen niri. Hori da. Bai, azkenien gurasoak endute beste guztizek apur bate, zehongo, dan, tanto guztizek celebretan, bizori animetan, da, bueno, a ber, inorrezpadan lesionetan eta bintxetan posikoa zen entxera. Diego, azkenengo bere ibilbide profesionaleko azkenengo partidua, zuek gazte-gaztetatik ezagutu zuen Diego, beti izan da idolo bat Gernikeko basestalari guztizentzat, zuek zer oroitzapen edo zer rekuerdo deko zuez Diego inguruen? Bai, hemen udan joakatz mazen kanponatan oroitzapenak eta ero gu Ameriketara joan ginen 2016 urtien, beraz kinela mordue jolastu nuzen, dan asko erakutsizkun kantza barrun zelan konporte, zelan jokatu eta horrek oroitzapenak. Ba, bizi guztio segidu eta aurra atatxea bilaz bera, ni beren txoferra itzen bai partidutera erabaten. Ba, bueno, azkenien ni beti ukidot, referente moduen, azkenien beti izan da pelotari bat daramot neuna kantxan, da azkenien hori niri pila guztea, azkenien topera urten bida partidu guztizetan, espekule barik eta gero lehek esan dugu moduen badanian pilo bat erakutsizkun, rekuerdo nahi gotaz berataz, da... Zabi, hola, aholkuren bat edo Diego, nono izan mantzuna eta oso fijo dekozuna buruen? Ba, idari, bez. Asko mostez. Baina, holan bate rekordetako, idari, bez. Baina, pilo bat, azkenean da, lehek esan dugu moduen bai, danean komportamentu aldetik emotezkuzen aholkuek, azkenean egunerokotasun baten zauz da, azkenean gesto txar bat eitxe lagun bateri edo gesto txar bat eitxe pelota bat faiozulako, azkenean horrek perjudik itzen dugu grupoari eta holako gauzak askoz. Ondo. Bale, finala hau igandien, irabazte da, helburu nagusize, argitzi zure irabazten joango zarie, baina kasu hipotetiko baten galduko bazan, balorazioa positiboa izango zen txapelketina? Bai, nik uste dengo partiduetan maila hona mangula, batez nire kauzu mintxe asko disfruto kantza barruen. Ikusitze publikoak jokatu zen partidu gehizentan zelan posik urtenan frontoitzi, nire horraz gatzen az, batez semifinaletan ikusitze partia baitzaren da hemen 2000 lagun hon zila danak zutu nik txalak emoten eskerrak emoten guri, nik uste dut txapela baino politxa gala. Eta irabazten badan, planik, zer bada horre antolatute? Bueno, infarto batek espazten emoten maitzen danien, supongo hemen hongo dala, jentia hongo dala, guri itxaroten da trago batzuk hartuko guza hemen, supongo, da gero mundakara jombiko da, atorrak eta la mia zele horretan. Bai, hori irazte bagun, tragoren bat hartu dikoa, da galtzen bagun, bi hartu diko dira, benak intxeko. Amaitzeko pronostiko bat, bota izu. 2 utz gure alde, 15-12, 15-10. Joder, nun firme bida. Hombre, 2 bat doan gure alde... Ni 2 bat esan got. Desempate 5 tiru. 5 tiru, igual 5 lau, 5 lau? 5 lau. Venga, 5 tiru. 5 tiru, goto 5 lau, Gero jentiek infartoak eta ez dugu gure. Oso ondo mutiek, mila esker, sorterik handizena domekan eta batez be disfruteu, guk disfruteko armaiatik, así que danagaz, eutzi. Bai, eskerrik asko zueri. Gaurkoz, hau izan daena, eskerrik asko baran eta leke gaur eskainitako aukera gaitik, eta sorterik handiena igandeko finalean. Zuok, zaleok, badakizue, eman like bideoari, arpietu eta zabaldu bideoa zuen lagunen artean. Beste batera arte!